Arrainek eta zuhaitzek elkarren antza dute. Antza dute uztaiengatik. Zuhaitzek enborrean dituzte. Enborrari zehar ebakia egin eta hantxe ageriko dira uztaiak. Uztai bakoitzeko urtebete. Horrelaxe jakiten da zuhaitzaren adina zein den. Arrainek ere uztaiak dituzte baina eskatetan. Eta zuhaitzekin bezalaxe, uztai horiengatik dakigu zein den animaliaren adina. Arrainak beti ari dira handitzen. Gu ez, gu txikituz goaz behin heldutasunera iritsita. Gure hazkundea gelditu egiten da, eta hezurrak elkartzen hasten dira. Uzkurtu egiten da pertsona. Arrainak ordea hil arte hazten dira. Gazte direnean azkarrago, urteetan aurrera egin ahala mantsoago, baina haziz doaz beti arrainak. Eta horrexegatik dituzte uztaiak eskatetan. Arrainaren uztaia neguak sortzen du. Arrainak gutxien jaten duen aldia da negua, eta gose garai horrek arrasto ilun bat marrazten du ezkatan. Gutxiago hazten delako negu sasoian. Udan ez baina, goserik ez dagoenean, ez dago arrastorik geratzen ezkatan. Uztai mikroskopikoa da arrainena. Ez da itxura batean ikusten, baina hortxe dago. Zauri bat izango balitz bezala, ondo itxigabeko zauri bat. Eta uztaiak arrainetan legez, gertaera latzak geratu egiten dira gure memorian. Gure bizitza markatu egiten dute, gure denboraren neurri bihurtu arte. Egun zoriontsuak aldiz azkardoaz azkarregi eta bere alasea hazten zaizkigu. Arrainetan negua dena, gizakietan galera da. Galerak zehazten du gure garaia. Harreman baten bukaerak, maite dugun pertsona baten heriotzak, galera bakoitza, uztai ilun bat sakonean.